Ta hori esplikatzea nik uste interesgarria dela, ikusteko hemen gertatzen zaizkigun gauz horiek, ez zaizkigula guri bakarrik gertatzen, eta ez diala hemen bakarrik gertatzen, ezta? Ta ja, pixkate, normaltasun horretan sartuta edo ikusita beste tokitan egiten dela, agian jendea, ez du hain mingarri edo topatuko, ez? Santa Claus da Sant Niklausen laburdura, ez da? San Nikolas, azkenean. Azteko, ikusteko gaurko Santa Claus txurigorriz jantzita eta opariak partitzen da jo egiten duen horraino iristeko nundikan abiatzen gea 4. mendeko Turkiatik. Totaino. 4. mendeko Turkian bada San Nikolas, hori da, San Nikolas, obispo bat, famatu egiten dana, oso gizon zintzoa zalako nonbait, eta bere ingurukoei eta laguntza emateziena, eta bere opariekiko loturaren sorrera da, anekdota edo legenda edo nahi dan bezala, edo ez dakit egia ote da honatzean, oso aspaldiko kontua dalako, baina kontatzen da bere lagun bat, laguna edo mireste zuen pertsona bat, geratu zala bate dirurik gabe, ez dakiz gertatu zitzaion, eta geratu zen bate dirurik gabe, eta 3 alaba zituen, eta ezin zituen ezkondu, garai hartan alaba ezkontzeko dotea eman behartzalako, eta ez zeukan doterik.